Kaixo denoi. Nagore naiz, Hernaniko kiroldegiko langilea, berriro hemen nago zuekin. Ez nago bakarrik, gaur ere gure etxeko guztiak etorri gara zuekin ariketa pixka bat egitera. Eta proposatuko dizkizuegu gaur lurrean egiteko ariketa batzuk. Bale? Hasiko gera. Jarri beharko gera, helduak lurrean buruz gora etzanda, eta umeak izango dira gure bikote, eta oraingoz jarriko dira hor gure aurrean. Orduan, gu bekoak jarriko ditugu eskuak hemen buruatzea eta egingo ditugu abdominala. Beraiek eskuak hor jarrita eta gu abdominalera igotzen geran bakoitzean beraiek kontu handiarekin igoko dute hanka bat txandatuz atzeraka. Bai, ulertuta? Bale, aizia botako dugu batera, Laurok, eh? Bat, bi, eta hiru. Junbar dute umeek gurekin batera. Batera ikusi bar da abdominala eta hanka altxatzen dela. Goaz, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamabi arte. Hamar, hamaika, eta hamabi. Bale, orain, guk elkartuko ditugu hemen gure hankak, belaunak elkartuta eta beraiek eseriko dira gure belaunen gainean, beste aldera begira. Bale, bekoek, guk, helduek, egingo dugu zubia, hau da, altxa behar dugu, gora, izurdia, eta bera. Eta beraiek orain egin behar dute, altxa, eta salto gora, oso ondo, esertzean zubia, eta jetxi, eta beraiek, altxa, salto, besoak gora eramango ditugu. Ipurdia gu gora, eta bera, eta beraiek, salto, oso ondo. Salto, segime. Salto, oso ondo. Salto, salto. Bizkar gehiago errepikatuko dugu hemen. Salto, salto. Venga, azkena da, azkena. Zubia gora, bera, eta salto. Bale, aldatuko dugu berriro. Orain guk berriro ere abdominalak egingo ditugu. Helduko dugu burua bi eskuekin, baina oraingoan jarriko ditugu guk gure hankak hemen. Eta beraiek helduko dizkigute oinak. Orduan, entzun ze hemen umeek egin behar dituzte hiru mugimendu adizuek, eh? Begira, lehenengo abdominalean taloiak gora. Bigarrengoan hanka bat alde batera. Eta beste hanka beste aldera. Berriro hasiatik. Taloiak hanka alde batera eta bestera. Berriro, taloiak alde batera. Beste behin, taloiak alde batera eta bestera. Bueno, azkena, azkena, ondo goaz. Taloiak hanka eta hanka. Bale, oso ondo. Jetxiko ditugu oinak eta begira, zubia egitera goaz, baina orain da hemen aldaka irekia. Hemen umeek eduki behar dute kontu handia. Sartu behar dira kontu handiz. Hemen barrua, gure hanken barrua, egingo dugu bostekoa eta ateratzen direnean utzi behar digute guri bi aldiz, bi aldiz, zigo ipurdia, bi aldiz. Berriro, barura, saltoka ez, saltoka ez, eta atera. Bostekoa, atera, eta bi aldiz. Berriro, sartu, bostekoa, atera. Eta segi hemen. Bostekoa. Gora. Eta gora. Eta azkena da. Azkenekoa.
aurrera, atzera, gora, ba. Bueno, ba orain jarraituko dugu abdominalekin, baina begira, komplikatzen dugu. Guk orain luzatu behar ditugu hankak, eta beraiek eutxi egin behar dizkigute pixkatxo bat. Orduan, abdominalera igotzen geran bakoitzean, gerturatuko dizkigute belaunak gure gana. Kontatu guri. Iru. Pixka bat gure hankak, eh? Aldakare zabalerara, beraiek eskuak belaunen gainean, eta jarri barritu zute zuen oinak kanporantz begira, ondo separatuta. Orain, gu, jare bezala. Igotzen degunean ipurdia gora, zuek doblatu barritu zute belaunak, eta ipurdia jetxi. Goaz, iru, lau, aizia botatzen, bost, oso do, zei, nahi badezute kontatu, eh? Zazpi, zortzi, bederatzi, amar, amaika, eta amabi. Bale, bajarraituko dugu. Hemen, jarri hemen, maili. Horrein jarriko dira gure alboetan. Orduan, gu hasiko gera adibidez eskubiko hankarekin hemen goian. Orduan, gure hankaren mugimendua jarraitu beharko dute beraiek gorputzarekin. Begira, guk hanka jeizten degunean, jetxi behar dute gerria alde batera. Hankatzeraka, gerria beste aldera. Hori da, bera. Eta gora. Gora. Bera. Eta gora. Bike jo, bera. Sentitzen dugu luzaketa hemen atzean. Eta horrein geldituko gara hor goian. Eskatuko diegu laguntza. Lagundu pixkat-pixkat eta suabe gure gana ekartzen anka. Hor, eta guri galdetu ondo zaudete? Ondo zaudete. Bai, mantendu hor pixka bat, mantendu. Geio. Guk esango dizugu aber geio. Edo ez. Bale, oso ondo. Suabe, suabe hanka bera. Jarriko dira berriro ere alboan. Eta orain, gu, zu hemen maili geldi, bale? Eta gu, hanka honekin. Bale, aztegia, eh? Zuk jarritu horrezu gorputzarekin, hanka geldi hemen. Jetxi, oso ondo. Eta gora. Eskalatzeu gora. Bale. Eskalatzeu bera, bera, bera. Gora. Eskalatzeu gora. Bera. Eskalatzeu bera. Gora. Eta eskatuko diogu laguntza luzatzeko. Etorri honean, suabe, suabe, eta lagundu ben, pixka bat luzatzen. Hore da. Eta aguantatuko dugu, eh? Bale, bajetxiko dugu suabe, suabe. Eta orain, igoko gara, honea gora eseri egingo gara. Bale, ba jarraituko dugu, pixkatatzen dugu. Bale, orain. Etorri, eserita, eskuak hemen jarriko ditugu atzeratu pixka bat. Eta jarri behar ditugu hankak airean. Orduan, beraiek, guk hankak irikitzea, sartuko dira, eta saiatuko gara gu beraiek arrakatu, eta beraiek, atera behar dira, azkar. Azkar atera behar dira. Beste bi bat gani. Beste bi! Bale, oso ondo! Guk deskantxatu hemen, pasa gure atzera. Eta suabe eta kontrolatuta esango diogu pixka bat guri bultzatzeko aurreraka. Eta gu hemen ari geha izia hartu. Eta bota.
osondo. Ba, berriro eskatuko diegu orain gure aurrera etortzera. Gu egongo gera eskuak airean eta oinak ere airean, pixka zailagoa. Eta eskuekin seinalatzen dugunean alde batera, datoz korrika alde batera. Ez aldera. Luzatzeko. Segiatzen amaiz? Eta luzatzen. Jo! Suabe, suabe, eh? Ba! Bueno, ba, jarraituko dugu pixka bat. Jarraituko dugu. Orain, ni jarriko naiz. Hemen atzean, ipurdia hemen. Eta zu jarriko zei ipurdia hor, gu honea begira. Aber, bai, utzi lekua. Utzi lekua. Bale, guk idiki barretugu hankak. Txokatu gabe. Eta orain. Guk luzaketak egingo ditugu, eta beraiek gure hanka artean mugitu egingo dira. Orduan, hasiko zerate biok hemen adibidez alde honetan, entzun gauza bat, eh? Argi uki behar dezute, dela. Jun, etorri eta geldi egon. Jun, etorri eta geldi egon. Ze geldi egon hortan guk luzaketa egingo dugu. A ber, hasi hemen. Bat, bi, eta buelta berriro. Bat, bi, geldi egon orain. Geldi egon orain, eta guk egiten dugu hemen. Luzatu, eta buelta, bi aldiz. Luzatu, eta buelta. Berriro, alde batera, bestera, eta geldi hor. Eta luzatu, eta berriro, luzatu, berriro. Jun, etore, eta gu, luzatu. Eta berriro, luzatu. Benga, azkenekoa. Jun, etorri, bastartu. Eta guk luzatu. Eta luzatu. Bale, aldatuko dugu orain. Jarriko ditugu guk orain gure hankak hemen elkarrekin. Eta beraiek, jarriko dira gure aurrean emango dizkigute eskuak. Jarri behar dituzte bionak alde batean. Bionak alde batean. Eta entzun. Entzun. Pasa behar zerate alde batetik bestera, baina hankak izan behar da. Bat eta bi. Bat eta bi. Baina, segi. Bat. Bi. Aldeztu soltu egin. Iru. Lau. Hanka bat eta bestea. Bost. Hanka bat eta bestea. Sei. Zazpi osondo. Zortzi. Behatzi. Eta amar, bastatu hemen pixka, eta horrein guk luzatu, luzatu, eta aldi gute pixka bat lagundu, lagundu guri pixka bat, suabe, suabe. Aldi. Hori da, osondo, osondo, bai, bai, bai. Benga, berriro gora, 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 gora. Eta berriro errepikatuko dugu, hanka bat eta bestea, bat, hanka bat eta bestea, bi, iru, lau, bost, zei, jazti, zortzi, behatzi, hamar, oso do. Eta gure atzean pixka bat lagundu hemen atzera, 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 atzera. Zei. Mantendu, mantendu. Eta gora. Eta azkeneko errepikatuko dugu. Venga, bat, bi, guk eskuekin lagundu egiten diegu, besoekin indarra egiten. Bizkarra saiatuko gira luze mantentzen. Zer da duaz? Iru. Sei. Zazpi. Zortzi. Gatzi. Amar.
Ogei, ogeita bat, ogeita bi, ogeita bi. Eta gora. Bale, orain, jarri behar gira etxanda, baino buruz bera. Gu etxanda buruz bera. Gu etxanda buruz bera. Eta zuek, jarri behar zerate hor gure aurrena. Gu buru areaka. Bale, maini jarri behar. Bale, orain, abi, guk, bekoek, behitu, lau mugimendu. Ikusi lehenengo bat. Bat izango da. Hanka bat eta jetxi. Beste hanka eta jetxi. Bakarrika gorputza eta jetxi. Eta laugarrena eta azkena dira bi hankak eta gorputza eta jetxi. Orduan, beraiek. Guk altxatzen badegu alde ontako hanka, beraiek alde ontako belauna. Venga, bat eta jetxi. Beste belauna. Adi orain, gorputza altxatzen degunean, zuek besoak gora. Besoak. Eta dena altxatzen degunean, zuek salto. Ema, de belauna korrela. Hasieratik, hanka bat eta belauna. Beste hanka, belauna. Gorputza eta besoak. Eta dena batera, salto. Berriro, hanka bat, belauna. Gure beste hanka, belauna. Besoak. Eta salto. Beste bat errepikatuko dugu. Hanka bat, beste hanka, besoak ora. Eta salto. Bale. Onda atera da? Bai. Bai? Bai. Bueno, baia bukatzen hasiko gera, ha? Eta horretarako jarri behar dugu hemen. Hemen konpartituko dugu. Bai, jarriko dugu hemen. Zuere mai horrela. Ni bezala. Bale. Eta orain. Pixka bat atzera gojun, nahi? Bale. Hau da oso erresa, izango da. Magi, eman behar dugu. Bostekoa, beste eskuarekin. Bostekoa, eta begira, begira, belaun bat aurreratu. Eta beste belauna aurreratu. Berriro, bostekoa, bostekoa, belauna, belauna. Bostekoa, bostekoa, belauna. Eta belauna txuk. Belauna. Beste behin. Belauna. Belauna. Azkena da. Ostekoa. Belauna. Eta belauna. Eta esiriko gera hemen atzean, denok, deskantxatzena. Bailauna txuk. Ba, eta hemen dikaniko gera poliki. Eta hau izan da gure gaurko saioa. Bueno, ba, espero dugu gustatu izana. Ade. Eta beste bat arte. Ade.